ikerlari eta entzuleo. Ulertuko zuen, gaur goitia anaiak, arro egon behar gara da, badaukagulakon apostolu bat. Eta ez makala. Zakigu harrikeiko badabe, baina, bueno, asuntoa da, 13 urte dira, nire liburua, euskera, atera zena. Eta Euskal Herritik bat edo bi, baina ez didate zorizionak egon. Gehienak izen dire Murziakoak, Andaluziakoak, Mexikokoak, eta abar. Akatz bat daukagu Euskal Herria. Nik akatz asko ditu. Bat izen da, euskeraz erreztasune ezokitzea. Zeban euken, handeka, jokona, hau, gile bider, entzungo zan, Euskal Feministatik eta beste amaiketzu irakurtatik. Asuntoa da, ez gara izan euskeraz ezintakoa, eta, bueno, hori pena daukagu hitzeko zera. Hola da guzti bere, ni nahiko posin nago, eta prest nago gelditzeko apurben, nire ikerketako abiadura. Holanda guzti ere, zaratu behar dira akatzak gaur egun dauzenak Euskaldun zale artean eta akademiarekin zerikusi daukaten erakundekaz. Bata, ni normalien, guretzien, normalien 10 hiztegi euskarazkoak erabiltzen dut. Nire aparte. Honena, behar bada, orotarikoa, dana sartzen da, luzegarri, nahiko ondo. Baina ez da, hiztegi bat, erroak sartzen duena. Erroak barik, ezin jen, landu. Hori da, eskatu bertzagu gure kakademian. Eskatu bertzagu hori indarrez. Erroak beharrezkoak dira. Erroak dira, maila bat, ez literaturako denboretakoak, baizik gauzai gertatuten ziren gertakariari eta zerari izena emoteko denbora bat izan da. Denbora hori ez dakigu zer luze izan da. Baina, asko luze izan da. Behar bada, 200.000 urte. Argi dago, Alemaniako olako nintzira baten basaren artean aurkitu zela arraintzako sare bat. Arraintzako sare bat, uste dugari aurkitu zen, eta haren loturak, ingeles lot eta not, N eta N lateralak aldatzen dira. Haren loturak, oraindik ez dira aionak atara gure industria, gure saretako industria. Hori nahi du esan, hori sarea egiteko jakin behar zuten berretan. Hori eskudutzekaz, seinalikaz ezin da hori egin. Batek tiritu behar, bestera zoratu, bestera sartu, eta hori. Horrelako azkarnak beterik dago munduen. Eta handekak esan duen bezala, libruek ondo dauz. Handauz, orman kontra, ondo bentzin behin, zeu zer egituteko. Begirada sakona da, gehien emoten dozkuna. Ikasi behar dugu, ez badakigu. Gauza bat, atentzioa deitzen dozkunen, sakontzen. Eta hasi nazia esaten gehuzik. Gaurkoak ez direnak, zenekien handekak ni baino lehen hori duzuela, berba. Gaur etornaz, esateko, uraren eta itsasoaren bideak nahi du esan, harek arbasoa, behar bada 1.000 urtekoak, bat zekitela nabigatzen. Eta nabe, ez datorrela latinez, nabizetik. Hau da, eskunaba. Eskunaba da, konkabidar.
nave con cavidad abajo. Hori izen da, aurreakuntza itzela barkoak egiteko. Ez ontzia. Ontzia da, neologismo bat, ontzia da, danok esaten dugu ontzi, marineruk ezik. Marineruk ez dago esaten inoiz ontzi. Esaten dugu barkoa, barka. Edo beste izen batzuk. Txalupa edo, apotxaren izena. Osea, atzerazko bidea lotu barik daude egiten. Noiztik? Apurde gora bera 18. mendetik. Eta gehiena, gure akademia, bideratzen da hogei edo armatu zen, arrezki. Zer nator esatera, nabigatzen bazekitela, eta ikusi dozu behar dago mapa hori. Mapa hori da, liburu guztietan agertzen da. Hori da, apurbe gora bera, Sapiensen ibilbidea. Kalkuletzen da, Afrikatik 200.000 urte direla, atera zirela, eta ikusi dozu, fije zaitezen, hemen puntan, oso importantea da, hau puntoa, orain gerra urbil da binena, ez dute sartzen denetik jentea, behartzen dabe jentea ligorretik beti, zikutik, Afrika iparrera, Siriara eta Israelera, eta handik gero beti lurretik beste guztietara, izle batzutara asalta. Hori dago hain sarkunde, ikerlarien buruetan, 18. mendetik. 18. mendean, asmatu zan izena hunter-gatherers. Hunter-gatherers, edo ehiztari biltzari, jentea, izen da asmakizun bat. Izen egon dira, horretarikoa. Baina mundu zabala ibiltzeko, esan behiko biltzea eta ehiztea. Ehiztaria izen azni, arrantzalea ere bai, eta gauza hain erreza ez da. Animalia, igez egiten dabe ehiztari batek heltzen danean, edo zelaide edo mendide edo zein behar. Ezin da bizi, eizearekin ezin da bizi. Bai, bide batzuk igual bai. Bideetan, iparrako bidea hartzen da benean behiak edo igitzuak edo zehar, bai. Sasoi baten bai, guztiak ez. Hori gu dago esan, leko batzutatik, adibidez, hemen ikusten da hor puntea. Ni geografo bezala, leku askotan aurkitzen dut euskeraren useina daukaten lekuak. Hementxe bat Djibouti, bestea Yemen, Oman eta Hormuz. Horren launek zerbait daukate euskerarena. Hemen zauzene lagunen artetik inor, harrapa dago inoiz txibitxe bat, zetia bat. Inoz ez? Zu bai, oitea, eta enpezak bat abetzea. Zer egiten duen txibitzea uretatik ataraten duenean burua, botaten du uren moltzo bat, eta gehienetan joten dizu arpegian eta tintearekin bat batera, postiakoa. Txibizie, ez dator berzepia latin. Txib da remojón, euskeraz. Txib uti da odioso. Djibouti, odioso txapuzón. Nahi zuen esan, hau zeharkatzeko ez ziren... Orain 12 kilometro direna, sasoi baten ez dira esan 6 kilometro. Han dugu ikusten mugimendua... Hau da, puntu bat, ardure gehien dagoa dauena. Djibouti, nahi du esan, batzuk jarretzen zutela
Ipar Afrikarantz, eta beste batzuk pasatzen zuela Arabiara. Iemen, hemen esaten duen, ies geratzen da, pasa. Egon zarete, zuetariko baten bat, egon da Ieklan, Burgoseko Ieklan. Bai, pasa zarete han pasabidetik, pasabide sakonan, Iekana. Ie da pasabidea, kala sakona, profundo, itzela. Iekana, asko dauz Espainian eta beste eruratutan bere bai. Iemen, menala benetakoa. Iemen, el verdadero paso, es afrikarantz. Hemetik, Yemenetik izan, beneko pasoa. Eta Oman, Oma da menditarte ate bat edo, menditarte bat handia. Eta Hormuz, hor altoak. Senyor, tutor, horra netzen direnak, hor altoa da. Eta Hormuz, el borro alto. Gero, hau ez dako zerremon handirik, eta pasako tari, zera, nola pasatzen ziren horreken Egiptoko Niloren horrek errekatzuen gunea, ez da erreza. Pasateko beharrezkoa zen manejatzea fortagailu bat, eta ia egunero edo astero pasatu behar zuten ibain bat, edo altzina bat, edo itxas esko bat. Eta nok ez zuen ikusiko behi bat hilda eta flotan guretan. Edo kainabera batzuk, kainabera mordoa bat flotan, edo muturra guretan. Basekien, horrek lotu eskero eroenakien, flotateko modu bet zela bide txikiak pasateko itxinez. Hemen daukazue, Indiako morroi batzuk nola egiten zuten, 19. mendean, nola egiten zuten narroak edo satoa handiekin egiten zuten lepoan, erreka pasa aldera eta bestera. Eta beste argazkian ikusten da Txinan eragiteko orain zurarte, eragitako zatuen garian, sare bat, egurrezko sare bat jarri eta ostagarria pasateko errekatatik, erreka handien daude Txinan. Hemen daukazue osagaia balsa bat egiteko. Euskeraz, bala da sorta bat, bala da zera zegoen da, un fajo. Hori da bala. Eta baltza fajo asko, edo bal asko. Lotzen zuten beste batzukin egiteko baltza leko handitzua. Horrek, balizuten zuten urre hiletatik ibiltzeko, ez itxasorako. Olatuen gorabera egiten zuten esko eta ez bat ere erreza hori ditzea. Gero, ez dakigu noizi ikasi zuten larruak Baskurie, musikak, esaten duen bizkaren musika, tendoia, larruak, ontzen, eta kurtitzen. Gogor geratzeko eta ez usten duteko. Haurteko zue, argazkian, hemen Euskararen ez daukagune, honen dira Irlandarrak, zelan ibiltzen zuten narrosko baterekin, berandurak dibide, horrekarekin mugitu. Eta hau da beste pausi bat. Olak, lehenengo olak atartzen ziren Siriegaz, ikusten dozu egurrezko Siriak sartu den, eta maioarekin nola egiten ziren olak, mukur batetik, bere sasoian. Bere sasoian guetuk behar da, ondo ateratzeko, eta horrekin egiten ziren, aldean ikusten diren alak. Gipuzkoako aldean, Deban eta
gorriak eta ibili da honek alak, horreitzu behar, ikusi dut ez. Eta, azkaren, lortu zen, zurruntzea, zerakaz, balakaz, baltzak azintzen zena, zurruntzea, eta nola egin zen, borrak edo bukurrak ustuten zuarekin eta aizkorak eta eskuz hori lortzeko. Ja, honekin, ziren itxasogailuak. Zeuren, gauzaz ziren olatu ekartzeko eta korontaren eduka egiteko. Gero beste datu bat, elkarten dozkune euskeraren garantia haretan lekutan. Euskera edo euskeraren antzeko hizkuntza bat mintzatu dela, da lakuaren izenatan eta erreka batzuen izenatan. Aurreko zuen argazki bat, hori da lago Baikal, Siberian. Baikala dako, eduki badako Baikal, munduan ez daukana beste laku. Laku da euskarazko benetako izena. Laku, ez dator den laku izena. Laku da gure lotuta. Hau, lau eta laku. Bueno, Baikal, nahi du esan, bai sakona. 1600 metro sakonera dauka laku. Ez da munduen beste honen pareko laku. Zelan jakin zuten arek izena ipintzeko horrelako uraren sakonera duela. Behar dira, ontzia, erteko erdire edo behar dira korbela, baina ez edo zelako korbela. 1600 metroko korbela behar zan. Eta, gabizta, erreza. Eta hori da, horrek izten digu galdera asko. Baina itxura, euskera handik bere ibili da. Nire ustez, handekak esan dugu Eurasia. Niretzako Afro-Eurasia. Ze Afrikan ere gaztamietan asko batzuk lekutan. Eta beste batzuk gauzaren izenatan. Kafea, horra gertu da kafea. Kafearen izena Afrikatik dator, Etiopiatik. Eta kafea euskeraz da. Kafe. Lo que vuelve locas a las cabras. Bueno, hemen daukagu Txipre. Hemen aurkitzen dugu beste Txip bere. Txip bere da motela. Estana Djibouti bezalakoa. Este es pequeño txapizo. Horra pasateko asko guzti behar da ez edo. Eta Maltako, edo zera, hau zera da, Kreta da. Ez da, aurkitu dabe horietzak, eunda minutekoa. Ja, ez dakiz gara nintzen koraz. Amaikak eta hogei. Dara mata. Eta zenbat daukat? Ez da bat. Bueno, beste duzi bat, planutan eta zeratan aldana aurkitu. Hemen daukazuen meridiano bat. Meridiano hau Ptolomeoak jarri zuten ja. Osea, Ptolomeo denporan ezagutzen zuten Kanarian. Eta hierro da askarikoa. Dinote euren lipatzen berba bat ala, edo esan norma bat, itxura dauka, da pasamide, errun da ekiduka. Errun. Ez aiteze pasa hemendik, hemen amaitzen dira, irlak, eta gero, dator, ozeanu zabala, eta galdu zaitezke. Ez leku izena bakarrik. Baita bere, nok esango duke haize batzuen izena. Entzun dozue inoiz vientos alisios. Vientos alisios eta etesios.
Ez hori bitxio. Horretako, Mediterraneo ibiliko dela. Bueno, alizioak dira haize batzuk, montaten direna Hego Atlantikoan, eta aguantaten dabena 15, 18, 20 egun. Ari zio. Ari zio da Davidearen. Ari da Davidena. Ari zio. Los que no paran. Ari zio. Eta ete zio. Ete da moztu. Ebai. Apuntu. Ete zio. Los que paran de repente. Eta holakoak dira. Horrek zera. Baita bere brisa. Brisa. Del italiano bresa y del antiguo tariote. Brisa da Varese. Varese da. Brisa. Gehiago. Irlen Azoresen izena. Azoresen izena diote direla txoria gaitxik. Azores, ogon direlako, han edu ziren portugesa bigarrenez. Baina, han bendeko zuen berdez jartzen da nago, biribilian daude Azores. Eta berdez dago Azorearen gunea. Azores, Azor txoria, da txori bat kontinentala. Irletan ez dau inoiz. Kontinentala, ez da egia. Azores, dakor, atz hor, peñas altasekin. Lehen, sasoi baten, Azoresen uren nivela, gaur baino, 120 metro bera egon da. Eta ikusi, begirada bat, orain badira olako aitzak zerrakoak izango dira, 120 metro bera. Eta orain izantuko gara, navegazioko izen batzutan, nire hau likutuan handekak erakutsi dagoena hor, nire iztegi erogeraskoan, 200 aurketu dutez, navigazioarekin eta arrainerekin daukatena zer ikusi. Lehenengoa, Argolla. Zuek gazte zarete, nik mundekan, mutrikun, eta elantxoben ezagutu dutez hor daudelako urrengo irudian daudelako Argolla barkoak lotzeko. Hor lotzen ziren, arrizko, eta hori nahi duzan. Oea esaten da orain, oia da zuloa. Oia da piedra agujerea. Argolla. Ez da torra alabetik. Urrengoa. Ibilbazarete itxasoan, azdegia da korapilorik edo loturarik importantena. Ze eduki dauka? Dauka eduki da, lotzen dozu, hau korapilo. Edo no. Barkoak tiretuten dugu, 3 tonelada, 10 tonelagaz, eta barko doanean, errez askatzen da. Azdegia, lasdegia, el que se suelta, lasdegia. Eta holan nire zen. Barriro ikusiko dugu baltza, sorta edo asau bat, kaltzoa edo iak edo kainabera, eta gero baltza moldata. Baltza izen da izena hainbeste hizkuntzetan dagoela bainik sartu den. Bai germanikotan eta bai latinezkotan. Beste usa, Praga. Dana dute. Praga del Celta Praga, una faldita, un pantalón que llevaban de los hombres y tal. Indarra, hori da, eta ga, kentzen dauena. Atzinen,
abere matzuari, arrai, ipintzen zieten olako amendala aurrean, enbrak ez mundatiko. Eta horrek entzen zieten braburien, barranga. Guazen beste batera. Karabela. Karabela. Del griego karabos. Eta zer da karabos? Karabos da kakalargo. Kakalargo hori zer dune, hori da. Zer ikusi deko karabela bat. Karabela da. Kara. Erderazko kara. Ez da faz da latinez. Kara euskarazkoa da aurreko partea. Kara bela. Aurrean jarri zieten, aproba da baten ez, jarri zieten bela bat aurrean, nola esunetan zen. Eta hori da, kara bela. La bela bela proba. Bardin gabarra. Gabarra, ja, ez dago gabarri biboko itxaraz, baina, ez dago gabarri, baina gabarra nahi du esan biluzik. Ezer gabe. Ez dauka ez kobertarik, ez maztapalorik, ez dako ezer. Hori da gabarra. Gabarra, oso nola batzuk esaten da bera, euskarazkoa da, baina, itxi. Hau importantea da. Jarzia. Bueno, jarzia ataratzeko Turkiara induaz. Turkiara. Da, euskeraz, hain errezarena, jarzia da, hori mantentzen duena. Paloa jarri eta bere lekoan mantentzen duena. Hor daukaz duen, barko baten jarzia. Baita bere, hau oso konta. Atzeko, barkoak edukiten zuten, barko txikiak edukiten zuten hiru maztapal. Trinkete, baior eta mesana. Mesana zen atzeko. Hor ikusten duzu fletzak dio non. Mesanakoa zen bela txiki bat erabiltzen zara, gehienez erabiltzen zara, barkoaren lema ezauken indarraniko manejatzeko portuetan eta holan, horrek laguntzen zuen popa edoaten alde batera edo bestera. Mesana. Kila. Bermeone gutilen gauzari kila esaten zagu. Gipuzkoan sakila. Ki da, bera bat, nahi du esan, luzea eta regala. Gogoratzen zarie, sakilizutekin. Horain, hogei urte hartu zena, zeratan, pitxati esan. Kila, alargau, eso, kila. Euskera, kila. Eta, amaitzeko, estudio beste bat dago, behar bada, sokorro, horroa, zeu zer diozku, horroa beti da, horako zaraka bat egin da, ez dana berbetea, da, beste, automatikoa. Eta sokorro balitzike, euskeratik etortzea, soka horroa. Gizona hor soka bat eskatzen. Soka bat, sokorro. Eta, hau bai eskana. Eskana da, tripulazio. Tripulazio, ez da esaten, inon ez da esaten. Ez frantzez, ez beste hizkuntzetan. Eta, espliketeko nondik datorren zoratu egiten dira etimologoa. Driza, driba, deriba, horrek berba guztiek datoz, txikot edo soka baten motaren zeratik. Eta dri izan, soga mota bat, mea, eta eskuz ibiltzen.
Trikula, bultzatu, da, diretu, trikulazio, zio zerbait. Los que tiran de las cuerdas. Horre dira, zirkulazio, eta horrelazko bat. Eta, honekin, nahi nuen esan, itsasoko gauza, zerikusi daukatela asko euskerarekin, eta ez bakarrik erderazen orte direna, baizik frantzesan, ingelesan, holandesan, pertene du ondako, holandesan, pertene dugu, marineruen eta marinaren hizkuntza dela, baina ez da hainbeste. Euskera dago, aurra. Eta bueno, gaurko nahiko zure galderarik edo...